zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Bueno, kaixo, egunon, denoi. Gaur gure lehenengo podcasta da, grabatzen duen lehenengo aldixa. Eta hori dela eta erabaki du aproposena hasierei buruz hitz egitea zala. Horretarako, gure hasieretan zer esan asko eduki dauen aktoresa eta gure laguna ekarri dugu Maria Senpagoaga, beraz, egunon? Egunon. Eskerrik asko. Eta hori, dana hasi baino lehen, hitzaiten solasaldi hau komentatzen hasi baino lehen, guk nola ezagutu ginen bai gure dugu komentau. Beraz, guk laburmetraiak itzen ditu hau, periferika koiztetxea dugu, Ziara, Dani eta ni. Eta gure 3. laburmetraian zuretan pentsau genuen eta geratu ginen hemen arrasteko taberna baten, holan gidoi nahiko simple eta humil batekin. Eta lan ezagutu ginen. Galdetu gaik zein izan zen zure lehenengo impresioa esautzerakoen? Galdetu enzeke, ezinen lehenenguak izan eskatzen uste, mesere bezala ikasten ebitzienak eta aurretik beste neska gehienak eskatzen usten, proiektu batea aurkeztu bezaudiela, erosala, kurtso bukerarako proiektuara, eta, ni zuen baino lehenau beste batzure be lagun izan dutziet. Eta, ni beti egonaz egitza da prest laguntzeko, eta gainera, nire guztako jaten nibe egoera berdinian egon ezkero, niri laguntzeko eta berez egon izan diez. Eta nire atzetik datozen nahi bebai, laguntzia eta zehaitek ez. Bia zabiela, por supuesto, bai ez. Bai. Hori bai nabaritu gauen hasiera batetik. Zela, zure laguntzeko gogoak, mundu guztixai, eta hori hasi ginen, en plan, oso kutre, eta zure aldetik beti zaukozun hori iniziatiba mordo bat, eta hori eskertu gauen. Gainera gure bildurra esan pixka, el color del engaño kurtua esan, guk esaten dugu cine kinky, porque da bastante kinky. Eta esan ideia bat olan ez oso ikoa eta nahiko lan pixka tortera, gure artean izan da. Eta horregaitxik, gaukun pixkat lotza esatian, dauko bideia hau, dala nahiko lan pekuliarra, eta Maria zun dala aktoresa bat, rekorrido batekin etortzea gu, amenolako gidoi batekin izatera. Ni 60 piku urtekin jasi nintzen, kamara baten aurrean ni ez naz izan hori bizi guztian. Antzerkisa ni izan dut, baina antzerkisa be, adina aurrera noi daukan naukala. Eta kamara baten aurrean esaten dutzu, badakitzu gainero komentau izan dugu baino gehiago. Ni 61 ero izan zen lehenengo aldiz, kamara baten aurrean jarri nintzela. Hori bai da, komentau nahi izan dugun zehose, gu pixka bakigu zure hasiera, baina konta iguz, nola izan zen 61 urtekin hastia olako mundu baten? 61 bat esaten dut, kamara baten aurrian, pelikula bat eitzen izen zen hori zuz. Azkenien ni denbilen antzerkiko talde baten, ninguen talde baten, orduan be, ospatzen zalako Arrasateko musika talde baten, 15. urtea, erostak izen bat, eta Arrasateko talde gastronomiko kulturalei eta eskatutzien, aurkeztu zikien zer Arrasatekin, zer ikusi ukileikien historixaren bat, erostak izen, eta gure hartien eguen, Jose Maria Belez de Mendizabal, eta horrek, daki, da historialaria, idazlaria, eta horrek idatzi zauen Arrasateko historia bat, eta gu, beste batzukin, kapazak izan ginen, inoiz ezerrein barik, gestia Arrasateko historizia. Eta behin ingauen hori, gu posizio, inoiz ezerrein barik eta kapazak izaten bagara daukagura bilakin eta antzasteko hau, zergaitik ez dugu Arrasaten ez dagoela antzerki talde bat lortu, sortu. Eta zergaitik ez, doke. Eta doke sortu zen horrela, guk antzeslan hori genuelako. Eta, hortitik hasi ginen, eta hor gingo zela, etorrek jakun eskaera bat, beste batzuk eurentzako lehenengo aldiz luze metrai baten bieza hobiela,
eta ebitzien eskatzen, otopetan, hainbat herritan zaukiela antzerki talderen batero, apur bat, estera bat gainien oituta, ero, bueno, bentsate, esperientzia purtsu bategaz da, gure zuzendaritza, Mariasun, deitu da bie Donostitik, produktora bat, bieza biela eta casting bat eiteko eta doketik joan ginen 3 emakuma eta gizon bat ero behiztakit. Kostunuk esan garen, gure artien esan gauen. Jo, nazigaitik ez. Bai. Zenbat eta zenbat neska eta emakume gongo diez, bueno, emakume, 18 urteko gaztiak aukera hori aukiko da biela eta guk daukagula dinakin eta casting bat egin. Bagoazan, dano pasajezera. Bai. Da, joan ginen, dano pasajezera. Entontok eixo, janduzkun testo bat, eta argi eta garbi, osea, haipe izen zien, holan, osea, eske jo os veo espilu bat izango balitz bezala. Benetan, benetan. Gauzak argi eta garbi. Zer gauzaik jakin behar genuen, gidatzen, igeri egiten, euskeraz, por supuesto, pertsonaje hori lesbiana, zan, eta itxurez jozauien beste leku batzuetara bebai antzerkitaldi ezaukila, baina emakume batzuk nire adinekuk eta ezin osartzen papel hori osatzen. Ez dut ulertzen, osea, benetan. Oia. Bai. Bai, eta... Bai. Ez, azken bat da, ero antzerkixa, ero pelikula bat gure dana, baina guazan, de hola joan ginen. Hola joan ginen pasajezera, casting bat egin. Baskutintaz. Bai. Benetan. Bai. Eta, bueno, horien gaixuan, eta handitik, lau ero bostegunera, ne gizonekin ninguen merkatuen, eta ostirala zan da. Mariasun, eske, guztu jakuzuk egin duzun babela, eta beste bigarren froga bat presteko ongo zinak eiteko, eta esaten duztio, afan, behin famazar bafan. Bale, joango naz, genditu ginen beste bigarren froga bat eiteko. Eta ja apur bat lotua, ze pauso izango ziren, eta ez dakizer, eta barakizer, nola izango zan, eta gaun bigarren froga hori, eta etxera. Banditxeko batzuetara. Erabaki dugu baietze, presteko ongo zinak pelikula eiteko, eta gizona jatzera, useta. Bafan, zetako intozu bakaztine, bafan, bai, eske ja esaten dutzu nien baietza, ja egoeri da desberdina, erabaki behar duzu bai ez, zero. Bai, gojo neu zer da. Hola zien tontamentien doketik, arrasateko omenaldi batetik lortu genuen antzeslan bat eikia, da antzeslan horretatik sortu zen doke. Eta doke horretatik hasi zen bestia. Eta nire lehenengo lana izan zen, kamara baten horrian, pelikula hori, 80 egunean. Eta de puta madre, oza. Bai. Bueno, egisa da, a ber, nik ez dauken inungo esperientzerik eta zerrez. Eta nik maite mindutan ninguen beste emakume bategaz, klaro, itzidarra izpururekin. Eta, baina bera, zauken, beste mail bateko, oza, artista da, hainbat pelikularen zan, Lurrezbet Baiabe beraren zan leheneko zan. Baina, telebistan, Goenkalen eta hainbat programetan, ja zauken beste esperientzia bat nik ez daukala, eta niretzako izan zen laguntza bat, imagino bezitzari egin, ni izate dozera, ez dutzi lagunduko, azten badi ez jendia. Euren etorkizuna hortitifai, nik albadot, por supuesto, baiet. Eta, bueno, horaxen. Eta horaxen hasi zen 80 egunean, eta 80 egunetik, hainbat lan ingauen. Bai. Ni betak horoko naz, ezagutu ginean holan hasieran, ni galdetu nutzun. Zuze haukozu, hori, representanteren bat, edo nola itxosu kastilla. Da, zuke esan zinean, nire deitzen duzti, eta nire atu nintzen nolan, digo, joi. Representantia. Honek, Moriartikuok, niretzako diez, bueno, eurentzako bezan lehenengo luzemetzaia. Zaukien hainbat labor metzaiak egin, baina luzemetzaia lehenengo izan zen. Hau. Eta guk hartu genuen gure zemiak bezala. Itzidaretan niretzako ziren, karo, goa dinako ginen, eta eurak, ez dakiz zaukien, 20 piku urte. Bai, hori zen nire galdera esatea, zeratik beti indozue, ez, zuen adinagatik, lana jende oso gazteekin. Eta jende oso gaztea egonda zuei zuzentzen. Orduan,
nola zan sentsazio hori jutea casting batera eta ukitza hor jende mordo bat zuri begiretan eta juzgatzen izan dain gaztea eta zuain nagusi. Eta gero, grabazioan edo guiruro be, osea, gaukan 17-18 urte. Bai. Gutxiago, incluso. Amabos, Nola hartzen dozu hori, en plan, ez da... Lehenengo gauzian, nire Gauza lekitan arrunta. duztienien normalien, eta, bueno, nire inguruko gustora egona zen lanien jendearekin, horrek adibidez Moriartikuok ez duzti izaten, Mariasun, egin behar duzu, ez. Behar dugu 18 urteko neska bat, papel bat eiteko eta, bale, ondo, nik horri bat ditut eta, bale, ondo dago. Beti, oza, eurak hiru zuzendari diez, Aitor Jose Mari eta Jon. Eta euren artien askotan, diskusinuak eta, baina gure hurrien. Eta guk esaten gaixuan, guk erabakia dugu, guk erabakiko dugu. Adibidez, pelikula baten nazgo gotzen ze papel zan, baina, bueno, gure dana. Bai, Mateoren ama. Eta Mateoren ama, norri zen bizan ama eta norri zen bizan bestia. Euren artien, nik ikusten Mariasun daukala ez dakiz da, itziar jauken ez dakiz da. Guk erabakiko jo nau, ni izango nazau eta... Gure artien egon da oso harreman polita eta daukagu. Gaur egun ondion, gauzetarako deitu iten duzku, Bai, denbora gutxi dela ondion egon gara eten... Esan leke? Lasai, pitido, bai. Pitido. Hori. Ya está, pitido. Pitido jarriko. Bai, kontu, beti, erose, hain eta papel txikina izan, eta guk encantada de la vida, claro. Bai. Bueno, pasada bat. Azkenien sortzen dan girue bai izango da pixkat familia handi bat moduan. Eta gero horbe ikusten da proiektuek ondo urteten dio. Olako giro hona dagoenien. Hori da, bai, edisa da. Bai. Zergatik dau, konfiantzia gauzak argi eta garbi esateko zuri. Hori da. Enbia duzu hau eta holan. Hori da, gauzia da, nire ustez beti esaten gaur rodajetan eta holan, gauzia da, ez da esatea nola inbiozun. Gauzia da, zer nahi dozun. En plan, hau nahi gau. Hori da. Zu zarantzez zuk, daukozu zure herramienta zurekin lan egiteko eta hori lortzeko. Baina, zuk esaten duztasuna, zuk saltzen duztasuna neri, nik hartu leket erabatera. Claro. Eta nik botatzen dutenian, agian ez da zuk espera duzuna. Claro. Eta orduan, baina zu izan bezala, ez dut dutolakorik esan, zu zara hau eta hau, osea, nik gertutasun hori, hori dagoenean, garbi dau. Hori da. Gero nire zuekin jaukidot, esperientzia bat oso politia, zuk esan duzuena. Gelditu nerekin, kafetxo bat hartu, jarri, ezagutu, hauxe da gure proiektu, ez dakizer. Baina izan ditzenaz, zuen moruko beste bat, eta Bai, gupoela sentiruten dugu, azkenian, konfiantza dau, eta gero, esan bidabe bai, rodaje egunetan, hor sortzen den harremana, ez daki beste inun olako parekoik sortuz leiken, zego kadibidez, Larramendi grabetako pasau gauen egun osuen mendipuntan elkarrekin hor bai konektetan dozu hor ez dau sekretuik ez dau... Eta izen zan egun nahiko berezixe. Bai, baina berezizia, baina behintzat niretzako oso zamonek ikusten nintzen etxin moruen. Osa, lasai asko. Bai, etxin baino apur bat hotz hau igual. Bueno, igual izolako, baina... Beti, oza, nire ustez izan zen esperientzia oso polita, ja rodajeak enduta, zera, geratzen naz, mendira igotzen, kotxien, goizeko, seiretan, ondiokan ilun, eta zuzingo zen super emozionauta, eta beti izaten, ze polita, paisaia, ze polita mendizik, eta jutea anatzean kotxien, eta ikusten zuen ilusioa, eta zure ilusioa, eske esaten dauen, eske, jazta, berdin jandola urteten den edo ez, eske esperientzia hau, eta jendeai arro ikusta eta pozik, eske hori izan dana, en plan, eta hori super... Barkatu. Ez hori, zelagoa super goreantzia polita. Bidai hori fan, bidaia zelako zan zaiti, bidia zan, barrakendas, kilen kolonko bat fateko moruan, baina gero hango zabaltasuna, hango ibilera, aixia, igualdi egona, polita, oza, pagua, ni pagua ganaz. Hori da. Bai, dana izan zan oso polita zaiti, bai. Gero historizia zan polita, kanpuen izatia da oso polita, bai. Bai, ni bai dako momentu bat, oso goxi babarnian da, egun super politxa. Momentuan,
Hotzakin eta txarto pasau nabe. Eta gero, egun nintzen urrengo aste osua gaixori, baina merezi izan zabin izan zen. Oso politxa eta oso espeziala, eta bai, betirako beratuko jat. Paguen azpixen jarrita, berbetan zurek. Bai. Ez que momentu harek ziren, bete ekidotzu. Bai. Hain eta nik konteten, eta balak historia badala, eta baina bizi etxen dozu hori. Hori da. Eta azkenien da hori bizitzen badozu horrela, eta horrela bada nahi duzuena, horrela gero atartzen diez gauzak ondo. Bai, guztiz ikusten da, eukigauen rollo polita eta guztiz ikusten da maitzan. Larramendi guretzako pila bat emunguzku, izan da gure laburmetrairik garrantzitsuenetarikoa gube bai pila bat ikasi gauen horri buruz eta ikusten da, zuen bixon aktuazioetan ikusten da. Eta niri pila bat transmititzen duzta zuen bixak. Eta ikuste duten bakoitzea dago, emote jako negar guria eta dana. Niri bai, ondikan ikuste dutenetan, eta hori askotan ikusi dutela ja Larramendi, baina bukaerako trantze horreik. Eta musikiaz. Gogorrak. Eta bai, gogorrak di eta intentsuek. Me gustuta jat. Rodaji esan polita, eta baina gero zuk esan duzuna. Azkenengo, sekuentzia horrek. Hori da, vamos, el zoom. Bai. Osa, ez dakit, beti esaten gau, ez gara profesionalak eta itzen gauena da, ikusten gauen dana, lo kopiamos, tipo, ikusten gau bidixoan nola grabetan dan pelikula bat, hori gero ja gure rodajetan, lo kopiamos. Kontuan eukitzen dozu. Hori da, gero, tortzen zara zu, esaten zu zerbait, eta esaten gau, bale, Mariasun esan dago, bera gonda rodajetan. Orduan, gaz beti esaten gara unos mentirosos egia zan da, orduan. Eta horregatik itzen gau, laburmetra jasagatik die, dena, gezurretatuak. Eta, pasetan jat beti hori, baina gero ja, denporarekin eta aldu ginenean, amaian zokira. Eta beti, nire ustez beti kentzen gara, como, importantzia asko, eta beti hasten gara de todo el trabajo. Zergatik beti gero lo romantizamos. Baina, heldu ginenean amaian zokira, eta onginen Laurak, bostak iban del camporekin, han eserita, eta ikusi gauen laburmetraia, izan zan, como, esperientzia brutala, zeratik, egon ginen, como, adibidez, nire kasuan, egon nintzen, igual eltxian, 5 hilabete editetan, gauien, alnauenean, eta gero, ikusten hor, pantalla txiki baten, eta ikustea ondixan, baina esan ikustea gure lana, esan ikustea lauron artean eta esatea joe, como, birgogoratzea zer izan zen eta nola grabo gauen eta hori dana. Orduan, beti geratzen esperientzia horrekin. Ez hainbeste, azkenean, laburmetraiarekin ondo dagoela, baina geisha esperientziarekin. Eta honekin ikasi nagoen hau. Eta horri esker hemen nago, gaur egun. Orduan, ikusten dut hori, como ariketa bat eta terapia moduan, azken fina. Izan zan, nik momentu hori gogoratzen az oso heavy, eta como, ostia, nabel ikusten nik indako zehose, pantalla horretan, etortzen azela astero ikustera mega pelikulaoiak, eta ontsen nabel ikusten nik indako zehose, como nire familiak indako zehose, eta izan zan momentu bat, hain, wow, heavy. Emozionaltia da, bai. Bai, emozionalki ni sentitzen nintzen como super urduri, baina urduri en plan, ondo. Hori da, bai, berez, izan zan hain ondo, eina, montajia, prozeso guztia, que gero ikusten duzunien, ez, que pasada. Bai, niri paseta jat hori, ulertzen duzuei, benetan. Eta gero orokorrien jaso gauen iritzi xebe ikusentzulegoan gandiko nahi zen beraz oso posik orokorrien. Bai. Eta hori, ez dakit. Bai, gero hor, badau gauza bat, nik hau beti buruen eukitxot, eta adibidez, ikusentzunezkoekin gaizarazu, behin proiektu bukatu dozunien hartu eta berriz ikusteko, eta politxe da ze, berbizi zeike momentu hortan itxen zebiltzena, ikusi hausnartu zure lanan inguruen, eta lan, adibidez hori da gauza bat antzerkixek ez daukena. Zuk bixek itxaitxuzu, zela bizi izan dozu hori, zela bizi izan dozu adibidez emanaldi bat. Ez que ez dauko zer ikusirik gauza bat bestigaz. Osa, desberdintasuna da bata, antzerkixa dauko denborara mantentzen dozu taldia, zaite, klaro, bataz bukatzen dozunean, ipiten dozu martxan beste bat. Pelikula rodaje baten, mantentzen dozu, guk adibidez, nik suertia dauko zuekin kristun harremana daukatelako. Baina normalien bukatzen dozu eta bukatu egiten dozu, eta jazta. Eta, hor moztu egiten da. Ez dauko zer ikusirik. Nik horregatik ezaten dozu, zur zer aukeratuko zen. Baina antzerkixa, zaitek antzerkixa, eguneroko entzaio batzu diez, mantentzen dozu kuadrilla bat,
rodajia, segunda ni adibidez honekin eta zoekin, porque sois la hostia, benetan. Ez, barkatu, baina, ni oso gustora zentetxuraz egin duzuen lana izan da ikusgarrixa benetan, eta merezi duzuelako, bai, ojala eguko duzuen suertia, gestegi horrela, bai, baina gustora sentitzen azelako, bai. Eta oin, eztabaida apur bat sortzeko edo kritikoki apur bat ikusteko hau dana. Nola ikusten duzu, dagola orokorrean, zinema, artea eta sorkuntza Euskal Herrian, egon zarela leku askotan? Ez, bai, eta duket esperientzia. Horregatik. Niretzako muga pila bat daukagu gehien batez antzerki munduan. Bai. Niretzat, nire iritzisa da hori, gu bizi izan dugulako eta bizitzen gabitzelako. Gaur egun gauza bera. Arrasaten, bertako gara eta kontuen eukitzen duzkue eta hori, bale. Baina gero lortzeko hemendik kanpora da oso zaila. Oso zaila. Lehenengo, ez gara profesionalak, amaterra gara, eta gu gauz baztertuta. Claro, amaterrak izatea ez daukagu soldata. Baina bai, eskatzen dugu minimo batzuk mantentzeko estruktura. Hor dago arazoa, limbo hori, zeratik ez gara profesionalak, baina besta ez gara hasten gauden pertsona batzuk. En plan, gaz hor limbo baten, eta hortan ez da laguntzarik eta besta ez da sustatzen. Hori da. Eta gu, bai ala bai, bolo bat eikia da gasto bat. Bai. Haineta, ekonomikoki bai. Ekonomikoki, baina gasto bat beharrezko dela. Transportiak, montajiak, beti daukatu gastore bat, haineta gu, por supuesto, inorez dugu ezerko baratzen hori garbi dau. Egin dugu, guztu horrak abitzelako, eta, aurrera enbidalako antzerkiko munduan, eta hori aurrera, bale. Baina, bai, sortze zanien gero, udaletxera aurkeztu biharra guk eukun gastuak, justo, parra iteko, bale. Gaur egun, Iba. Bueno, bai, gube bai olakoak bai bizi izan ditugu, eta, eukidoguen esperientzia goi esiru urte edo labormetreak itxen, ez dugu inoiz lortu diru laguntzaik. Beti, diru laguntza publikoak edo udaletxetatik. Lortu dugun dirua beti izan da guk dosier bat eskuan fanda... Eta lagundu egutelako. Bai, eta hori niri me parece muy fuerte. Ez darako sustatzen, en plan... Hori da, lagundu. Hori da. Lehenengo gauzia da, aberastasun bat herriarentzat. Hori da. Eta, hori zaten gauen, adibidez, Larramendirekin, nahi gauen historio bat, hemen inguruan jendeak aldauena sentidu gertu, nahi gau itzegin euskeraz, nahi gauin proiektu bat hemengo mendixetan, nahi gauin hemengo zerbait. Eta azken finean, gabiz kultura bat sortzen hemen arrasaten. Azken finean, gabiz hitz egiten hori buruz. Gabiz hartzen hasteko txalaparta taldeekin parte, hasteko jendearekin orduan. Gabiz sortzen zerbait kulturala. Eta pasotismo asko. Hemen, eta ez gau, lortu ez. Hori proiektua hasi baino den eta proiektuan egin bitartean. Lortu gau aurrera ateratzea. Gero behin ninda eta dokukula proiektua eta juten garela maian txokira gure kabuz, gure lan, guztixasatik ez da inor etorri. Ze ondo, zorionak, zelako proiektu ona, zein da horrengokua, tal, eta ezke junginen dozir batekin jende guztixai eta zure gana, eta ez gau lortu ezer. Eta oin zorionak, eskerrik asko, en plan. Baina ez nahi gau zoriontzea, nahi gauena da laguntzea hasiera batian. Hori da, gure proiektu hori bada, eta etorkizunerako gure bat dugu, ez zuentzako bai, baina herriarentzako, kultura barruan, eta herri guztietan udaletxe guztiak daukie sekzio bat, kultura, baina zer da kultura? Zer da? Gauza asko dauz, ez dut esaten ezetzik. Baina, arrasaten adibidez, inoiz ez da egon. Ez dira, joan bihar zinen antzerki bat fundamentozko, antzerki bat ikusteko, Gasteize Bilbora, ez dakin ora. Daukatzu hemen. Lagundu tegin esforzo bat hori aurrera eroan daixen. Baina ez arrasaten eta inguruko herritxetan bai. Baina, ez dut uste daukala behar dauen laguntza ekonomikoki eta bestela bai, Bai. Guztiz, ez dauko. Ez. Nire iritsisa da hori, Bai.
Eta gero bestalde, lehen aipatu izen duzu bai zuen ointxo zuen antzerkixe, eta gero parte hartu itxasun hainbat proiektu be, euskeraz izen diela. Hemen, dau nahiko ambivalentzia bat moduen edo iritzi desberdinak daz, esanaz, euskal sinema edo, testu inguru hortan sortzen dien proiektuak, euskal sinema izeteko benetan euskeraz izen bidien, soilik euskal herrixen sortute, edo zela ikuste osuzuk hori? Hau da, zer konsidereta osuzuk euskal sinema adibidez? Euskal sinema da... Euskeraz itzen dena edo... Euskeraz itzen dena, por supuesto. Hemen daukago hizkuntza bat. Eta horri da lagundu behar duzuzuna, eta aurrera joan deixen, nire iritzisa, guk orain arte baiti antzerkixak euskeraz danak. Pelikulat, 185 euskeraz. Pertsona bat, beste hizkuntz zabal batekin injadagoen pelikula bat eukit madau kriston harrera, euskarazkoa berdin. Historia gauza bera da. Gero gure baduzu saldo, gure baduzu nekutara, doblaje bat egin. Bai, guzti saldo. Bai, hori holan da. Ezu eta lagundu. Ez dugu topa behar laguntza Madrilen eta Ortizier. Hementxe, Bai. Hementxe. Hori eske, hortan sartzen da asko diru laguntzan arazoa, zineko misinon eta horlako plataformetan, da bizela promozionatzen pelikula mordo bat, en plan, euskal pelikula eta euskal ekoizitako pelikulak, kezi Euskal Herria doiela 13 pelikulekin goietara. Baina eske bidie euskeraz eta beste guztiak die Madrileko produktorak, ekoizetxeak, A3 Media eta olako jende mordo bat, que gero daukotela hemen Euskal Herrian hori laguntz mordo bat sortzeko pelikula. Orduan, grabetan dut Donostin, ez dut esaten Donosti dela, baina ja da euskal pelikula bat. Hori ez da euskal pelikula bat. Eta ezin gau esan goia zela 13 pelikulekin goietara. Gau esan, jarri gauela dirua 13 pelikuletan Espainia mailan, eta jazta. Orduan, hori ematen jat, arrabia mordo bat, zergatik, gero daz proiektu txiki mordo bat, euskaraz antzerkiak pelikula, en plan laburmetraiak, gauza mordo bat, kulturalki sortzen daue oinarri bat, Baina... etorkizunerako, baina oin, hori, euskal pelikulak. Que diedenak gaztelaniaz eta Madrileko aktore mordo batekin. Ze euskal zine da hori, ez dakit. Orduan, hor sartzen die diru laguntzak eta nire ustez direla arazo larri bat. Baina hori hemendik hasi bieda. Hori da. Hasi hemenen bieda. Eta gero, bertako produktorak eta jendea konturatu deixien hemen jendea dagoela eta aukerak daukiela alako pelikulak aurrera eroateko. Eta nire iritsixa, eta nik ezagutu izan dutera gaitek, ezaten dute, Bai. Gaur doblajia ezeketzu erosin izkuntzetara. Baina, original zer da? Euskarazko laburmetai bat, oso ondo. Euskarazko laburmetai, baina euskalduna. Gero egin nahi dezuna horrekin, baina euskalduna, menditik, bertako jendearekin. Bai. Baina, askotan buruen ez daukagu hori. Gura dugu lehenengo aurreratzia eta akosta de lo que sea. Bai. Guk adibidez, justo Larramendikin eta beste proiektu batzukin bain jo apostu hori euskeraz itxiena, eta batzutan esan izan daue agian euskeraz ekoizterakoen publikoen murrizten dela edo lan, nik pertsonalki ez dut lan ikusten. Ez ni besta, justo kontratua. Bai, itxen dozu gauza bat, proiektu bat, bertako jentiekin, bertakuen dako, bertako hizkuntzan gainera guk Larramendin bez hartu gauen pixkat euskalki puntu hori, ikan behitzegen gauen, eta ez daukazetan gazteleraz ekoiztiegatik arrakasta gehiago duki biher, edo da azkenien produktu desberdinak ikuslego desberdin baten dako, gazteleraz beko izi dugu, eta hori, ez gauke esango adibidez El color del engaño euskal zinema danik, gu euskaldunek izatigati bakarrik, baina bai, proiektu politxek eta gero aberastasun bat behemuten zu, igual bi hizkuntzatan ibiltxiek, hemen be elebitasun nahiko txo dau, eta hori. Bai, gero askotan olako laguntzetan eta oso zehaztuak egoten dio oinarrixek. Eta, biharrezko da, azkenien diru hori bideratu biharbozu proiekturen batera, eurapen nahiko daue zehaztut eukitxe, baina batzutan gure zalantza izaten da, izate dauen horrek sortzaile edo askatasun hori mugatzen, zeguk azkenien, adibidez, Larramendi moduko proiektu batekin, sortze prozesua hasiera izaten da elkartzie, daukoen ideia danak botatie, itxiolan ideia zaparrada moduko bat, apunta duko bendana eta gero hortik idoi bat sortzen goiez, baina
ezer aldarrikatzeko helburu bat eukibarik edo lan. Gaixo da, sortzetik eta barruko motivazio hortatik. Gero agian diru laguntza batzuk lortzi gurosunien bideratzen dozu gai konkretu baten kritika itxera edo mezu konkretu bat zabaltzen eta horbe badau. Estás behartutatik kontenido berdina sortzera. Eta hau siempre lo hemos hablado, lo que vende es un buen dramón. Eta gaixotasun bat, homofobia... A ver, hau da... Zeta usula holan eta... Baina, gure prozesu sortze kreatiboan, ez do gure horri buruz hitzaitia. Etako azkenian itxala burmetraiak da gure gauza pertsonalitas ebaditzia. Eta errealitateaz ebaditzia. Eta kontatzia gure historixak, eta ez do gure kontatzia holako historixak. Deprimentia. A ver, zuen esperientzia, egin izan dituzuen lanakein. Egin dezuelako gauzak desberdinak egunerokotasun batetik kanpora, aparte. Hori da. Horregaitik zauzi moruen gauzak fundamentozko keiten. Bai, azken finean, nire ustez gai horrek normalizatzeko, nire ustez ez da hitz egin behar direktamente hori buruz. Azken finean, nahi bozu eukitza diskurso bat homosexualitateari buruz, ez hitz egin arazo bati buruz bi gehien arte. Beste arazo, normal bat. Euren homosexualitatea izatea arazo principala eta trama. Baizik eta beste ezaugarri bat aldana izan izatea... Laro egunean, adibidez. Hori da. Adibidez, bai, ondo eramanda. Baina, bueno, gurtezan da... Bai, askotan egoeriak... Bai. Hori... Antxo ja, bukatzen fateko... Jolas bat ekarri du. Bai. Diela sinonimoak. Hitz baten duko jatzu eta zuk beste hitz batekin erantzun. Eta humora apur bat azkar. A ber, bota. Bai, ez intenso. Bakitzu zeu pasapalabra eta jazta. Vale, familia. Familia? Maitasuna, cariño, barre, bizi, disfrutau. Moriarty. Moriarty la hostia. Euskal Herria. Euskal Herria, betetzen duzkuna, bai burua eta bai gorputza eta bai herrisa. Itziara izpuru. Maitasuna. Antzerkia. Antzerkia bizitza eta sozializatia. Doke. Joku bat, arrasateko historiakin zer ikusi eta gero doke antzerkekin lotura bat daukala. Politika. Burua eukitia eta erabiltzia burua, fundamentuz. Pelikulak. Egunean. Eta helduaroa. Helduaroa, gazte sentitzia. Izango zen. Bai, oso erantzun honak. Bai. Bueno, mil esker. Mil esker oso gustora gonaz, itzaiten. Zurekin bete gustora, Maria. Ni beste nintzen etorriko, hori garbi dako zuen. Mil esker. Mil esker. Eta hori. Eskerrik asko eta horrengo arte.